eskerra honengatik. Lagunen lana, hola eskertzeatik. Bale? Haulexe, tokatu da, kasualidadeki harriek, nereakin da, bueno, nahi ara gaur ez dago hemen, tokatu da, justu zen da, honen nerean ake, nekin elkarrekin lanen etuka 21 urte, taua zen da, suzik egotatzea, alabaki tokatu. Bai, hoixe, bai. Bueno, esan nahi zuet, bihar goizeko 6etan, 59 urte ingetula, hanko baixarra hartan nahi hasi lanen hemen. Herri egarbitzen, 59 urte. Bai. Hemen bile bete bai jubilatzeko asuma du ja, karrozeri ere zartik hortek eta kotxe batzela xe. Bai, hola xe, bueno, esan izan bat, besta honuna pasatzeko, herritar guztik eta kanpotik edukinak, ongi etorri izate dira, Eta, bueno, beste gauzat, gazteri esan egin duke, bihar festa guztitan gehi dutaute, eta bihar goizen, enazue ikusiko laneko arropakin, aito? Baina horri zari nahi zuen? Horri zari nahi zuen kontrolatzen, aito? Bai, hola xe. Bueno, gauzet, eskitza bat inain nuke, claro, kirola nahi asko gustatzen zaite. Orduan, aurten, deitzeko motilio pilotario kinduena ikiarri izan du da, lau txapelketa erabazi, aurteko da, Usurbilko txapelketa erabazi zuen, gero, Nafarroko herri arteko ere bai, gero, aurrelako klubekin txapelketa erabazi duen, azkenik, baita Euskal Herrikoren lau txapelketa segidean zen, beno, eharra egin ditula beno, eurin dia, gauzei, eta nahi nuke, txalo zaparra da baina gazte hori. Bueno, eskerrik asko hori, beste horona pasa, eta beste gauze, etziek isetu, eta diarko zetik etzen esik hemen, etzik ilutzetok eta, bale? Eskerrik asko hori. Leitzarrak, bueno, motxioanen naiz, lasai. Nahiaratan ere partez, eskerrik asko emakume zientzialareri ikusgarritasune emateatik. Zientzian, beste arlotan bezala, emakumek zaitasunek aurkitzen du. Baina ezin izan ginen honean joaiatu, lehenago etorri ziren emakumeek bidea espazioekin. Eta ondorengoak, mesedez, segi borrokan gizarten dagozkiun tokik hartzeko. Gora borroka feminista, gora leitzeko bezak. Hala! Hala, Santibuzio!
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-5800-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.